Bueno, behin ikusita jaien data hauetan, ze egoeratan aurkituko ginen, ze fasetan edo, erabaki genuen programa aurreraterako genuela. Programa hori ikusten genuen garrantzitsua auzoak egina, auzoarentzat. Pasatako hilabete gogorre hauen ostean, uste genuelako momentu polita zela, auzoa berriro bildu, gure artean egoera ezberdinak konpartitu eta pixkat aisialdi eta kulturaren bitartez, pixkat egoera honi normaltasuna eman nahian edo. Orduan, momentuan ateratzen ziren arau eta arau berriei atxikitzen joan ginen eta gure ekintzak horretara moldatzen joan ginen, eta ekintza bakoitzerako protokolo zehatz bat eratu genuen. Bai aipatzea, bai eudelek eta baita bopetik eta ateratzen ziren arau guzti horiek errespetatzeaz gain, uste dut haratago joan ginela eta azalera txikiko esparruak erabiltzen genituen, aforo txikiko ekintzak antolatu genituen. Gero beti ere bermatuz, auzoko ekonomia aurreratera izateko espazio nahiko utziko genuela, jendea libreki ibiltzeko eta ez oztopatzeko bideak eta ere hori ere pentsatu genuela edo kontutan hartu genuela. Eta behin hori guztia kontuan hartuta, hori guztia idatzi genuen eta udalari bidali genion. Esatea, asteak eman ditugula udalari gure protokoloak, egitaraua eta zalantzak bidaltzen, eta erantzuna oso eskasa edo ez dugu erantzunik jaso zuzenean. Gure indarra dira, non gatozen, eta non dagoen muga, individualetik kolektibora. Orduan, ziginen berriro emailletik eta telefonoz eurekin hitz egiten, euren une oro ez jakintasuna zen, ez ziguten erantzunik ematen, ez zizkiguten zalantzak argitzen, eta amaieran esan beharra dago jaiak hasi eta kasi astebete lehenago bakarrik esan zigutela jaiak ezingo zirela aurrera eraman. Orduan, guretzako gogorra izan zen halako erantzun bat jasotzea eta erabaki genuen ekintza batzuk simbolikoki bazen ere aurrera atera behar genituela auzo honetan berriro pixkat bizitza eta gure arteko zaintza ere bultzatzeko eta aisialdi alternatibo bat kontsumera bideratzen ez dena, ez dakit nola esan, antolatu nahi genuela. Orduan, pixkat kontzentrazio eta manifestazio formatuen bitartez, ekintza simboliko batzuk aurrera ateratzea lortu dugu. Ez hautsartu esatera ezinezkoa dela, zuaren inguruan dantzen gaudenean, ez esan ezinezkoa dela, musika pizten denean gau eta goizean, droga purpuraren trago bakoitzean, eskura dugun bizita motzean, soinua gorrokak eta bizipenak lotzean, luzea da gizarte gaitzen zerrenda, hoietako bakoitza ez delenda, kontzertuz eta bileraz, betetako agendak, bizipen hauek ez dira saldu.